Garaipenik eta galtzekorik gabe esperantzaren kondenatua noiztik da negarrik egin ez diala ifarra erakusten dut behatzaz alako erdalkaria Ispiluen museoa Lehenengo estropadan zortzi baten arituko dira launakako base bi eta lehenengo laukotea izango dira Ondaka, Ondarru B, Izuntza C eta Itsasoko Ama. Honek urtengo dabe kanpo aldetik eta luze bakar bat eginez ona helduko dira. Euren atzetik minutu bat garrenien arituko dira Izuntza A, Ondarru C, Ondarru A eta Izuntza B. Honek izango dira aurreko txandari minutu bat beranduago txanda baino. Hasi dira Ondaka, Ondarru B, Izuntza C eta Itsasoko Ama. Nesken kategorian aleginean kanpoen hartu gabeia euren intera eta 5 metro luze bakarrena da, beraz hemen izango dugu minutu are bat da. Gustoan egoen antxetader talde sinistan ez da sinistan garaipenik eta galtzekorik gabe esperantzaren kondatua garaipenik eta galtzekorik gabe esperantzaren kondatua noiztik da negarrik egin ez diala noiztik da negarrik egin ez diala garaipenik eta esperantzaren kondenatua Izuntza A, Ondarru C, Ondarru A eta Izuntza B behetzu. Momentu honetan zera egiten. Eta guretik hemen ikusten ditugu ja lehenengo lauretatik mendatoz Ondaka, Ondarru B, Izuntza C eta Itsasoko Ama. Aleginak Ondaka! Eta bigarren zantakoa agile, gane-ganean. Sí, nos pasan las adelantas. Logaren Izuntza sartuko da. Eta bigarren zantakoa be gane-ganean dira.
Ondarru. Ondarru binda. Eta Izuntza. Zalo bere bat, neska alebi honentzat. Zene jantzat da. Anda. Egizkia aurrean daukagun ez dobe ikusi. Haupa Izuntza, venga! Ederto, aleniko zortzikotea eta bigarren horragoaz. Bigarrenan izango dira botilak, baita ere alebinak, eta hemen amabi ez dira, odar dira. Lehenengoan, arituko dira Ondarru eta Zierbana be, eta batera Zierbana gaz arituko. Horren ostean, minutu bat garrekin arituko dira, botilen zaten nagoze, alebinetan, ondakak haiku Ondarru ze eta itzazokoa. Eta hirugarren bat eukiko dugu, minutu bat garrekin, eta izango dira Izuntza be, Zierbana A, Elantzo be eta Ermio. Amets, zatoz jada nigana. Kolorez jantzia zatoz nigana, beldurrik gabe nigana. Zuiarriak daude bideak, zuiarriak ere ilusioak, behin eta berriz ari naizutaz, galdezka. Zatoz nigana, beldurrik gabe nigana. Neu naiz neu bizitza, itxaropena neure giltza. Hala ere beti derrigorrez baina zutaz, galdezka. Zatoz nigana, beldurrik gabe nigana. Honi lotoz, izan dugu hasieran Ondarru Mistoa eta Zierbana B izan direla, botilen alebin kategoria, eta gero atzendik, aritu dira Ondakak, Haiku, Ondarru Z eta Itzazoko Ama. Eta hirugarren txanda bat izan dugu kategoria berean, Zierbana, Elantzo be eta Ermio. Izuntza be egon da hirugarren kategoria honetan, baina ez da atera. Beraz, hemen, helmugara heltzen, Ondarru aurretik, Zierbena han, bigarren, Ondarru salomero bat, Ondarru tarretzat, eta han beste enbarkazio zuria, baten zuria, Zierbenarena. Eta atzetik laukotea. Laukote honetan, aritzen dira Ondaka, Haiku, Ondarru Z eta Itzazoko Ama. Gaur izan da leheniko Markote behar dugu Haiku eta hone gazteak Ondarru uste dut direla. Eta hirugarren txanda honetan nauzina gazteak eta
dira Zierbena, Elantxobe eta Bermeo. Zierbena horretik, Elantxobeko Ogoño euren atzetik, bigarren estropada amaitzu dugu, baina orain beste lauko tanda bat. Beraz, Ondarru A, Portugalete, Ondarru B eta Izutza A dira amaiera emango dituztenak gure mutilen kategoriari, alebinen kategoriari. Zoin batean txikiak, itzaron hor, esen argi beratu balazatara, eta gero amaitzu dutenien, eta dantosakien horrela Ondarru Portugalete, beste Ondarru eta Izutza, horren dara, zengo dozue. Hogei segundoan, azkeneko aleginen dutena ikusteko, hasiera emoteko, abakizuen luze bakar bat, hasi eta hemen amaitzu. Ezin ahaztu nondik natorren, ezin ukatu zer naizen, behar bada galtzailearen urratxean nago, behar bada ilusioz josia, asmoz betea, odol gorria, bihotxuria, ametsaren bidea noiz agertuko tezaren itxaropenean. Amets, zatoz jan igana, kolorez jantzia zatoz nigana, nigana, beldurrik gabe nigana, beldurrik gabe nigana, beldurrik gabe nigana, beldurrik gabe nigana. Bueno, eta azken alebikena, atara galdik, Ondarrua, Portugalete, Ondarru B eta Izutza A. Honek dira azkeneko alebinak, mutilen kategorian, arituko direnak gaur Bermeoko uretan. Hay un 5 segundos de quitar. Pero el sexto ya no estaba a menos de segundo. Eso es final. Milaka datoz, Dios! Nunca lo guardé. Hor, soñar sus esposas de secta. Ondarru datorreneko, Izutza baletik, Apo baletik. Eta hemen, beste Ondarru eta Portugalete. Beraz, Ondarruekiko Izutza sartu da, beste Ondarru hemen eta laugarrena Portugalete. Eta honen beste zamaiera emango dutxago alebinen zandari, bainezkaren dabe mutuleri, eta orain atera egin behar dira hemendik,